pandemiak sortutako geldiune ekonomikoaren gatik jetxitako emisioak errepikatu beharko genituzke urtez urte. Ez urte bat bai eta bestean agian ez eta bestean bai. Ez urtez urte sistematikoki. Gaur egun gertatzen nahi zaiguna ez dela istripu bat. Ez dela Martetik eroitako asteroide bat edo ez dakit nondik. Aklimaldaketa hemen dago, jadanik gurean dago, efektuak pairatzen ari gara, oporretan Republika Dominikanara, baina aizu. Pentsatzen ari gara gure erabaki guzti horien inpaktua zen izango den. Duela urtebete hasi ginen COVID-19aren berri izaten, baina zeinek pentsa pandemia bilakatutako gaitzak halako eragina izango zuenik gure bizimoduetan. Eta eraginaz galdetuta bakoitzak bere bizipenetatik abiatutako erantzuna emango du. Kirola, osasuna, hezkuntza, ekonomia, klima. Hain zuzen ere, gaur Debagoiena eraldatzen programan hori guztiak uztartuta daudela ikusiko dugu. Ezin dezakegu ekonomiaz hitz egin, kajoi bat izango balitz bezala eta beste kajoi batetan ingurumena sartu eta beste kajoi batetan osasuna sartu eta beste kajoitxo batetan kapital soziala sartu. Konturatu behar garela ez direla kajoiak. Hau dela kajoi handi bat eta kajoi horretan hainbat gauza dela elkarrekin nahastuta. Orduan pandemia hitz egiten dugunean zertaz ari gara hitz egiten. Batzuk ekonomia hitz egingo dute, krisi ekonomikoaz. Beste batzuk giza krisi bati buruz, jendea hiltzen ari delako edo jendea oso gaixorik jartzen ari delako. Eta zaurgarritasun gehien daukaten sektoreek oso gaizki pasatzen ari direnez, hor badaukagu beste gizarte arloko aldagai garrantzitsu bat, dela ekitatea. Zerbaiten efektuak nola banatzen ditugu, bai onak eta bai txarrak. Eta orduan hor badaude gai potolo handi batzuk ezin ditugunak kajoi ezberdinetan sartu, hau da, alorrez alorreko ikuspegi simplista hori alde batera uzteko garaia dela konturatu garela uste dut, bai? Eta, hausnarketaren bidez, nik uste dut bide berri bat sortu behar dugula bai gure herrian, bai munduko beste hainbat tokitan ere, ekonomia praktikara eramateko eta ekonomia praktikan ulertzeko beste modu bat badagoela aldarrikatzeko, eta hau ekonomia Nobel saridunek ere esaten dute. Baino gurean, eta esan bestela beste hainbat tokitan, oraindik daukagu ekonomiaren ikuspegi oso murritza. Eta hori arazo bada, arazo estrategiko izugarria. Gaur egun gertatzen nahi zaiguna ez dela istripu bat, ez dela Martetik eroitako asteroide bat, edo ez dakit nondik. Hau, gizarteak sortutako baldintza batzuengatik gertatu da. Eta sinpleki esan da, hau da, bianistasunaren edo naturaren narriadura edo galera azeleratu batetan sartuta gaudelako, ez da berria, atzotik datorren gauza bada, azken nik esango nuke 70. 80. hamarkadatik aurrera hasi zen azelerazio puntu bat, 80. hamarkadan azelerazio hori oraindik azkartu zen, eta orain gaude klima aldaketa, bionistasunaren galera, ozeanoen kontaminazioa edo, eta hainbat ingurumen arloko arazo larrietan gaude sartuta, eta horiek ere ez dira independenteak, denak lotuta daude, eta non dago lotura handiena, gure metabolismo sozialaren jatorri horretan, ze kontsumitzen dugu, ze produzitzen dugu, ze merkataritza mota erabiltzen dugu, nondik nora ekartzen ditugun baliabide horiek, eta horrek kostua dauka, eta kostua da ingurumena eta osasunaren arleko kostua handi bat, eta hori da ekonomiaren, egongo dira mozkina batzuk, baina eta ongizateak handituko duen arlo bat, ekonomiak sortzen duen hori, positiboa dena, baina ekonomiak ere, edo gure ekonomi ereduak, gaur egungoak, hainbat eta hainbat inpaktu negatibo sortzen ditu ere. Gertatzen da horiek, alfombraren azpian sartzen ditugula, eta etxea garbitzerakoan, oso potoloak direnean, bai, garbitze ditu, bestela hor alfombraren azpian gelditzen dira, eta bakarri barne produktu gordinaren tasa hitz egiten dugu, langabezia murriztearen tasa hori, edo oso adierazle makroekonomiko simpleak, sinplegiak daukagun mundua
ulertu ahal izateko gutxienez ekonomiaren ikuspuntutik. Bai, Julen? Egunon, Idoia. Nondi zabit? Enda zauz? Jo, atxabaltan hau eta... Gure bozu, hartuko kafe bat jozu nien, eta ingo berbalditxo bat. Ontxe pasako naz dendatik. Venga, ontxe usten gote dendatik. Agur, agur. Idoia! Hombre, Julen, Egunon. kaixo, egunon. Zeran? Zer moduz, ondo? Ondo, bai. Donostik- Zeratik jako? Donostik etorri zana. Bai, han Etxo? nago ontxe, da... Bueno, han nagoen. Justo atzo itxustien lantxo bat itxeko, eta gana etorri naz, da... Ja, Hemen geratzen beste egun pare bat, eta... ja, Holaxen, Bai. bizitatxo bat itxen. bai. Ta zer moduz, Zelan dana eraspaldiko, ja, bai. ta zer moduz zuri pandemia, zuri kontu honek, zelan harrapa udotzu. Ba... Zoi xalusia da, baina... Bueno, harrapaduz ametzetan. Ametzetan lainatu dira ametzak eta... Bueno, hasieran gogorra izen zen, ez? Emute zen... Bastaki berrixa zen, sorpresa, ez? Buruak akain ja, ziren. Baina, bueno, poliki-poliki, azkenian lortu dut alde positibotik bizitzia guzti hau, ez? Ja, Eta, bueno, egixe esan hori bertan posi nau, oza, eske zein biozu ba. Negarrez egon eta, ez? ez. Nago nahi aurren bijako eta bestik ez da, oza, ez duzu eguna pasauko pentsetan, Bai, ez? Ez, Zelako gaizki nago, zelako ja, penia hau pasadala, pues, bueno, etorri da, eta penia nada jente nausixa hiltzen da biela, eta bere familiakoakin egon barik, eta hori dana, ez? Baina, orduen, bueno, posi sentitzen az, naute esan, egixe esan, ja. bai, posi positibo goten bai, ez? Ja. Porque, ba, Bai, ikasi itzen da, ez? Bai. Ez dauz momentu batzuk oso zailak, ez? Negarreta dana, ez? Pandemia denporan esaten duzu, ostra, impotentzia bat ez daukotzulako diruik aurrera atateko, ez? Zuerteu jatzun dana, eta esaten duzu. Eta gero, egisa zan da, gauzak bere lekure etorri itzen die, ez? Esaten duzu, beste prestamo bat eskatu gen, gure kasuen. Ez? Ja bageuken hipoteka bat, eta esaten duzu, oin beste prestamo bat. Claro. Baina eskatu gen, eta hori sartu zanien, lasaitxu bat hartu gauen. Eta esaten zu, beste lau edo beste 5 urtien, hau be ordainun bida. Baina esaten duzu, oin tranquil nau. Gero, atxabalta moduko herrixak, dauko jente bat, ez toztezu esango, dala guai. Ez? Bai, ez da. Nietako erantzuna emun dau superona hemen gaz plataformiakin. Edo oinatin kutxuna plataformiakin. Eta gudi, bi horrek asko lagundu zozkun. Bai, ez da. Ez dakitzu arranketako, baina bai, eta ja, ni beti guztetajat alde positibua topetia. Bai, momentu oso txarrak pasau ditugu, baina momentu hortan gauz. Eta ja, esaten duzu, aurrera enbiko. Nik momentu askotan bilurra pasau dut, nire osasuna gaitxik, edo baja bat hartzen bot, autonomua izen da, nik ez dukot sustitutoik. Osea, nik ordezko bat ipintzeko, ordaindun bi oso, eta esaten dugu, ezinaz gaixotu. Eta, alde horretatik hori. Eta orain komentatu dugu, pandemiarena, iraungitze puntu baten isla da, ez? Orduan, aurrelako efektu gehiago izango direla, noski baietz, eta zientziak aspalditik argi dauka, eta politikari hainbatetan saiatzen gara hori azaltzen, bai politika arloan dauden kudeatzaileei, baita gizarte osoari ere bai, eta horrelako elkarrizetak horretako balio dut ere bai, ez? Claro, efektu horiek handituko direla badakigu, klima aldaketarekin badakigu, mende honetan ere, eta ez bakarrik mendearen bukaera, klima aldaketa hemen dago, jadanik gurean dago, efektuak pairatzen ari gara, efektuak gero eta larriagoak izango dira, gero eta intensoagoak izango dira, eta ez poloetan bakarrik, edo ez herri txiroetan bakarrik, gurean ere bai. Hurrengo hamarkadetan, gure emisioen, CO2 emisioen 7% murriztu behar degula urtez urte. Eta, klaro, jendeak esango, baina horrek zer esan nahi du?
Ez? Nik etxean ez dut neurtzen nire CO2 isurketa zeintzu diren, eta nola naizen murrizten edo ez. Bueno, pandemiak, 2020an, eragin du CO2aren jaitsiera zergatik. Bueno, sektore ekonomikoak geldiarazi dituelako, transportea, eta bar luze batek. Eta zenbat jaitsi da mundu mailan, ez Euskal Herrian, mundu mailan, 7% bat gutxi gora bera. Orduan, perspektiban jartzeko, pandemiak sortutako geldiune ekonomikoaren gatik jaitsitako emisioak errepikatu beharko genituzke urtez urte. Ez urte bat bai, eta bestean agian ez, eta bestean bai. Ez, urtez urte sistematikoki. Praktikara eraman kontsumo eta produkzioa beste modu batetara, 7% hori, 2020an sortutako emisioen jaitsiera berdin hori errepikatu dadin urtez urte. Baino ez krisi batetan, ez krisi ekonomiko baten bidez, baizik eta ekonomiaren susperraldia beste modu batetara ulertuz. Eta hori da sinpleki esanda, daukagun erronka nagusia. Eta hori, orduan nire esperantzia da, urten udan itxialana, udaberri udan, hemengo jentiakin, ikusin biko da, zelan doia zen gauza, baina bai, esperantzia dauket. Hobetuko dela apur bat gauzak, eta behintzat, hori, aurreko urtien bezala, bertako jentiakin lana, eta inkluso nik ere aurria hartu, eta nik eskaini gauzak, ez? Uste dute, zentzu horretan, lasai nago baiz, uste dakotea produktu bat, igual oinarte salen beste baloretan, baina oin guzti honekin dana balora bidala gehiago, azkenien zertako gauz hemen, ez? Naut esan, eskotan gauz pentsan dirua, bestia, arazoak, eta behin bizigare, hemen disfrutan bidea, porque bixar auskalo. Eta gaur egun etxetik hain gertu lan haitxia. Eta, zure soldata txikitxo hori ataratia, naiz eta jornada erdi izan, errixen bertan inora urten barik, lujoa da. Baloran bida hori. Eta gaur goiz dana jaidokot, zakitero pintetako bebai, eta nik uste dut hori, lehengoko hiruhilebete hau ez dala erreza izango, gora bera honekin, kezi bakuna datozela, ez datozela, eta hau lehengoko trimestria izango dela txarra, baina gero ja, igual aste santutatik aurrera, gauzak hobetzen doia zen eta udarako hobeto gazen. Eta lehen esaten otzuna, mutentzago garrantzi asko, bide dala dirua eta bizitza garesti dau eta etxiak ondion garesti xau, ez? Baina mutentzago asko eta importantzia asko dirua eta bestia eta nik uste dut hemen daukoan honena dara gentia, familia, laguna eta natura, ez? Orduan benetan hori zaindu bida uste dut, porque oingu gaixotzen, baina natura gaixotzen bada, erdi gaixori dago, baina guzti gaixotzen bada orduan zer, naut esan. Ez gara konturatzen horretaz, ez? Natura dagoen garrantziaz eta... Ez da berria, ekonomia ekologikoaz gero eta gehiago entzuten ari gara, zergatik ingurumen krisia gero eta nabarmenagoa delako, eta orduan, erantzunen bila gabiltzalako, baina ekonomia ekologikoa orain dela hamarkada asko sortutako ideia bat da, eta lehen esan dizudan bezala, gauzak elkarrekin lotuta daudela, kapital naturala, edo giza kapitala, edo osasuna, eta gauza hauek baliabide estrategikoak direla, xautu ezin ditugunak, eta aukerak ematen dizkigutenak ingurumena ezin dugu ikusi bakarrik kostu bat bezala, baizik eta aukera bat bezala. Ez bakarrik ekonomia, guk ulertzen dugun ekonomia, produkzioa eta kontsuma eta inbertsioa eta gauzak hoien inguruan gauzak hobetu egin ahal izateko, baizik eta sinpleki gure ongizatea bermatzeko eta gure ongizatea ahalik eta gehien hasi dadin. Eta hori da ekonomiaren azken funtsa, gure ongizatea babestu eta gure ongizate kolektiboa, ez bakarrik norbanakoarena, baizik etxearena, etxe barruan bizi diren guzti horiena, hobetu ahal izatea. Eta hor sistema ezberdina daude, ekonomia sistema ezberdina daude, bat oso hegemonikoa da, eta gu horretan gaude. Nik uste dut, badaudela sektore batzuk non desaskundea behar den. Desaskunde material eta energetiko itzela. Eta hor, erregai fosiletan oinarritutako sektore ekonomiko horiek
bueno, beraien metabolismoa jetxiarazi behar da, bai edo bai. Osea, beste iraultza industrial bat, iraultza teknologiko bat, baina gure, esango nuke, gure buruetan ere iraultza bat egin behar dugula. Gauza horiek praktikara eraman izateko. Eta hori nola egiten da, kudeaketatik, politikatik, bueno, badaude baliabide edo politika fiskalak egiteko modu ezberdinak, errenta berbideratzeko beste modu batzuk, zaintzaren kontzeptua ekonomiaren zentruan jarri ahal izateko, eta bar luze bat. Eta horiek, azkeneko hamarkadetan, ez ditugu, edo gauza horiek ez ditugu behar bezala egin, eta orain daukagu, eta 21. mendearen abagune honetan, orain daukagu hori aldatzeko gune aproposena. Orain ez baldin badugu egiten, noiz egingo dugu. Hori da galdera ere bai, ez? Gizarteak ere parte hartu behar du. Hau ezin da berriro izan goitik berako erabaki bat. Gizabanako itxoiten norbaitek barita magikoa ekarriko digun teknologia berri baten bidez edo auskalo zeren bidez. Hori guk denon artean sortu behar dugun aukera bat da. Esperimentatu, gauza berriak egin, enpresetan, kalean, auzoetan, orain klik batekin, eta esaten ari dira, droneekin ekarriko izkutela gauzak etxera. Baina nora heldu gara, ez? Eta turismoa, ez? Oporretan Republika Dominikanara, baina aizu. Pentsatzen ari gara gure erabaki guzti horien inpaktua zen izango den. Eta nik uste dut, gizarte bezala ez daukatgula barneratuta gure egunerokotasun horretan, adibidez, gure mugikortasunaren eredua. Eta hori, goitik bera eta beti gorako hausnarketa partekatu bat ez den heinean, ez dugu ekuazioaren giltza edo irtenbidea lortuko, ez? Eta orduan, Akilesen horpori hor egongo da denbora guztian. Hau da, hau adibide bat da, eta mugikortasuna bezala gure elikadura sistema, eta hainbat daude, ez? Eta nik uste dut hori ekonomia ekologikoa saiatzen ari dela, alor guzti horiek ekonomiaren ikuspuntutik, beste erantzun, galdera berri batzuk eta erantzun berri batzuk emateko giltzare bada ekonomia ekologikoa. COVID-19 aurrean herrialde bakoitzak bere kudeaketa gaitasuna jarri du mahai gainean. Agintariek erabaki zailak hartu dituzte eta herritarrok gure konpromezua erakutsi dugu. Orain lehenengo koronavirus kasuak agertu ziren herrialdera joango gara, bertan baitugu zain Beñat Barberena. Beñat, Txinan zuzagozen lekuan hasi izan dana, eta emoten da benez, amaitxu beua lehorrengo da lehen zein da egoeria? Hombre, Euskal Herriakin alderatuta egoera asko hobea da, asko zonagoa da, baina egisa da, oin urteberri txinoa heltzen da biela eta bildurra handia dau virusarekiko eta neurri asko sartu dituzte, brote txikiak egon die, eta txikiak esaterakoan die, uste dut handiena 70 pertsonakoa izan dela iparraldean, eta adibidez nire hirian nijan joen bizinaz, eta kasu bat egon zan, eta neurri asko sartu dituzte kasu horrengatik, kasu bategatik. Ez daka zer ikusirik hemenetan eitzen dan kudeaketak? Ez. Bat nik uste dut Europa mailan, beste mundu mailan, iten dana dela virusarekin bizi, noa normalidad hori, eta Txinan dago politika zero, COVID zero. Hori zela islatzen da gero, egunerokotasunean? Hombre, bizita normala. Gutxi gora bera, maskarillak ikusten dira, askoz gehiago. Heldu nintzenean, maskarillak 150 edo eramango zegoen, baina kasu hau eta gero, izen zela ondala 2 aste, mundu guztiak eramaten du maskarilla, supermerkatutan eta zidie berriz temperatura hartzen, dozein leku publikotara saltzen zarenean, baina orain arte izan da bizitza normala. Normala. Eta horra llegatzeko zen neurri hartu dira, zer egin da? Hombre, martxoak 28 uste dozala, Txina itxi izan. Itxi zuten, inor ezin zan sartu. Txinara, mundu guztia kuarentenan, bere 1.300 milioi biztanleak, eta nik uste dut inzutena lehenengo, etxe barruko virusa garbitu, mundu guztia kuarentenan, mundu guztia
COVID-a edozein dakonak sintomak euki ezarren tratatua izaten da ospitaletan, eta behin etxe barrua garbi zutena, neurri asko jarri dituzte kanpotik Txinara sartzeko. Oso zaila da, benetan oso zaila da heltzea. Gero, pandemiak eragin asko ditu, hemen gaurko programan ikusten ari gara, ekonomia, klima, hor ez dakitzen baterainoko inpaktua dakan, ez dakizuk esango zenun gutxi hau dakala hemen baino, indan kudeak eta azkarran gaitxik? Hombre, nik ez dut oso ondo ezautzen, baina badakit ekonomikoki be kriston eragina eduki dagoela, eragin oso ondo eduki dago. Ez da asko hitz egiten hori prentsan, baina bai entzun da negozio asko itxi behar izan dituztela, eta gero egia da poluzioa jaitsi dela ikaragarri. Txina gehien bat iparraldean, Tianjin, Pekin inguruan, poluzioa handia egoten da, eta fabrika guztiak eta izterakoan 2 hilabetez, poluzioa asko jaitsi izan. Baina egia da, orain nahiko normalidadera itzuli dela. Dana martxan, maskarak ez dira derrigorrezkoak, eta ja kasu bat agertzen denean, neurri oso zorrotzak. Beste mentalidade bat dago. Hemen ez dituzte neurriak jarri behar, baizik eta txinoak berak jartzen die neurriak euren buruari. Hau da, kasu bat egon da, orduan ja eurei panikoa sartzen jakie, alarma estatua, eta ja eurek euren kabuz ez die urtetzen etxetik espaldin bada beharrezkoa. Eta gero gobernuak egin dauena da, provintzia bakoitza gestionatzen da berak uste duten bezala. Orduan, adibidez, nire provintzia Txetxean, heltzen zarenian, atzerritik heltzerakoan, Txina osoan da 14 eguneko 40 aldea. Hotel batera eramaten zaituzte, aireportuan bertan itzen dutu PCR-a, odoleko analizia, datu guztiak hartu, non neserizaren, nondik zatozen, nondik pasozaren, kontaktu guztiak, eta behin hotelera helduta 14 egunak amaitzuta gero, nire probintzian egin behar duzu beste 14 egun 40 aldi etxean. Orduan, halako politika zorrotzekin lortzen dutena da gero kontagioak minimora murriztea. Zuk ze hausnarketa egiten duzu bukatzeko, ezagutzen dituzu bi errealitateak zer etortzen jatzu burura? Hombre, niri etortzen jatzu burura Txinak ahal dagoela hauitera, ez? Oso neurri zorrotzak die, hasiera baten martxoan ez zuten utzi ez da txinatarrei itzultzea, inor ezin zan itzuli, kanpoan gelditu zen edonor ezin zan itzuli, eta nik uste dut Txinak dakola olako, zela da, atzean dako diru bat aurreztuta edo dako boterea egiteko olako politikak. Ez da bere ekonomia, ez da turismoan oinarritzen, orduan nik uste dut Txinak ahal dagoela. Eta adibidez, Espainiak hartutako politikak eta oso diskutibleak die. Osasun aldetik bai iztea izango litzakela honena, baina ekonomikoki be bai, horbe pandemia bat sortuko litzake, sortu dan bezala. Oso ondo bainat, gure partetik eskerrik asko horren berri emotiarren Txinatik, lekuko hotza horrekin, eta hurrengora arte, animo. Ez horregatik, gero arte. Aditu eta langileen esperientziak entzun ditugu eta orain gazteen ahotsa entzutea tokatzen da. Horretarako Arrasate Institutura etorri gara. Zer uste dute ikaslek honen inguruan? Nobody get hurt, they said. Make one wrong move, man, you wake up dead. I exercise my lyrical style instead. I don't know why you're dead and gone and forgotten, I said. I'm not gonna come back for you, no. Bueno, pandemiak pila bat eremutan eragin dago, ez? Bai, adibidez hori ikusileik ekonomian. Bai, nik uste dut ikusi dugula pandemian danok, ekonomia konfinauta egon garen momentutan geratu indala, ez? Eta ez daukela bakarrik eragina planetan edo, zein arloanetan. Hori da, ekonomian izan biharrian, bai hezkuntzan, kulturan eta kirolan bai afektau dago, eta honek ekartzen dago harremanak eta zailauak izatea harremanak itxeko, eta klima bai asko afektau dago pandemia honek. Hori da, arlo guztizetara ailegau da, eta nik uste dut ekonomiak bai daukola zer ikusixa klima aldaketakin, adibidez,
fabrikate enpresa askok gutxebeko itzi dabi, orduan CO2 xabe bai jaitsi inja. Hori Eta hori da. ikusten da argazkisetan. Bai, hori da, eta bueno, konfinamenduan gero egon garenez, garraioak eta holan, jentia etxean zauenez, garraioak asko gutxitu die, eta honen ondorioz bai, CO2 isurketak asko gutxitu diela uste. Eta horrek igual eragin dago asko, harremanak gutxitzia, ez? Bakoitza norberan etxean egon da konfinauta eta itxialdi zen, orduan, adibidez, gure adineko gaztientzako izendapur bat saia sozializetia, ez, elabaitz. Guk adibidez dauzko gola 16 urte eta gazela etapa baten sozializetako nik ustot nahiko, jako saia. Eta harremanak bai askotan igual hezkuntzan itzen dugula harreman gehiena, saia izan da bai bakoitza bere lekuen dau jarritxe eta sozializazioa da bastante saia. Eta honek ekarri daube bai, hezkuntza eta holan etxean egotia induzku hezkuntza pizkat saia izatia. Eta alternatiba izan da Meet edo bideo deien bidez itxia, eta nik uste dut asko kostau jakula hasieran hastia bideo deiak ondo erabiltzen eta holan, baina gauza hobetu egin da, ez? Zeo zer lortu dugu behintzen. Eta gero bai, kulturan be ikusi eragin kristona. Nik uste dut kultura dela zehose gizarteak edo bihar dauena eta biharrezko dana, eta nire ustez jakola importantzia asko emun ibilbide honetan kulturai, eta mumiko jakola. Argi ikusi dugu biharrezkoan zehose dela, izan be, adibidez, itxial izan egon garen gara izan, ikusi dugu jendia balkoetatik edo joten, musikia joten edo, eta jendia izeran alaitxu gotzan eguna eta holan. Orduan ikustu dut oso beharrezkoa. Honen ondorioz, ikusi dugu komertzioak jasan dabiela jeitxiera handi bat, eta berriz Amazon enpresak edo enpresa digitalak eta honek asko hobetu direla, eta ikusi dugu oingo etorkizuna gehien bat dela digitala eta hasi bigarela ohitzen gauza digitalak eta holan erabiltzera. Bai, eta autonomoen dako bai izan da oso zaila, azken finean ez di enpresa handizak ez dauk igual diru asko eta batzuk ez da bia zabaldu pandemia ez da bukatu, baina itxialdi hostian. Nik uste dut beharko ikusi dugula, igual gure inguruko komertzio txikinak eta zelan fandien gutxitzen, adibidez, herriko taberna asko behitxin die, honen eragin ez da honen ondorioz, eta lehen zuk ezaguzunan arira, adibidez, Amazon moduko enpresa hundixak asko azaleratu die edo pandemia honetan ez, izan jendiak igual eskaten zagoen gauzak internetez edo holan. Eta lehen beba izan duguna kutsadurana ez, apurat kontra esan eitzeko be, nahiz eta pandemia garaian egon garen danok itxitza eta asko murriztu gane kutsadura, egon diela oinarrizko garraio batzuk ez, hor martxan. Eta nahiz eta kliman aldaketa bat nabaritu edo momentu baten klima aldaketan aldaketa bat egonez, nik uste dut aldaketak jarraitu inbidiela bestelan lehen moduen jarraituko. Eta nik uste dut hori izan dela zehose bizitza osoan edo gabitzena planteetan, beti esaten dugula, eta godoz gula 16 urte ez gare holan hitz egiteko asko, baina beti esan dugu igual, jartzia bidegorri gehiago edo garraio publikoa gehiago erabiltzia, eta oin nik uste dut dela momentua, edo behintzat ikusi dugula asko, dela garaixa edo ingeikela zehose benetan eragina eukileikena. Eta kalian igual jaixakon ezin dira egin, edo kalian ezin leikela urten pertsona baino gehiago edo herri batetik bestera ezin galera mugitu, horrek asko eragin da nik uste dut. Horrek zelabaitz mugatu itzen gau, eta nik uste dut hori dela bandira gure adineko eta gaztienako batez be, muga batez, eragin handi xauki dagoena bilbide honetan. Nik uste dut gaztiak izan dela apur bat, ez baztertuak, baina igual ez diela hartu asko kontutan, ez dakit. Egon diela apurtxo bat, aparte moduan ez, edo igual pertsona edo jende asko esan dauela, igual gaztiak ez diela ganerako batzuk edo igual... Eta bet kriminalizatu ingi apur bat, ez? Apur bat esaten, igual ez dauki ganoraik edo ez dituzten eurrixak beteten edo... Eta ez du esaten hori gazte danekin, baina igual gure ikuspuntutik apur bat izan dela harrigarrixa hori.